Egunon, gaur zelula ugalketa ikusiko dugu, aber lagungarria dan azterketarako. Badakizuenez, ziklo zelularrak bi atal ditu. Alde batetik interfazea eta bestetik zatiketa zelularra. Interfazean hiru azpizati dauz, G1, S eta G2 tarteak. Eta zatiketa zelularran bi prozesu gertatzen dira. Mitosia, non nukleoa banandu egiten dan, bi zatitan, eta gero zitosinesiaz, zitoplasma banatzeko. Mitosiaren barruan badaude lau fase ospetsuak, profase, metafase, anafase eta telofase. Gogoratu, G1 fasean gertatzen dela transkripzioa eta itzulpena. Egoera honetan dago informazio genetikoa, kromatina eran. Fasean, edo azpifasean, informazio genetiko hori DNA bikoiztu egiten da, replikatu egiten da. Eta gero, G2 fasean, egingo dana, zelulak egingo duena izango da, ikusi, ea erreplikazio hori egokia izan dan edo akatsak sortatu diren. Bigarren kasu horretan, zuzenketak egingo dira. Zertarako, informazioa bikoiztuta egon beharra, zelula batetik gero bi zelula berdin sortu ahal izateko. M-fase barruan gogoratu mitosia gertatzen dela normalean. Eta kasu puntual batzuetan, gabetoak sortzeko gertatuko dela meiosia. Kasu horretan, fase honetan, gogoratu, kromatina kiribilkatu egingo da, bildu egingo da, eta sortu agertu ingo direla kromosomak. Hemen gauza bera dekogu, baina beste modu baten adierazitza. Interfasearen hiru faseak beraz badaude, G1 fasea, zelula handitzen da tamainoz, proteina berria sintetizatu egiten dira, gero S fasea, DNA bikoizteko, eta G2 fasea. Ja, prestatzen hasiko da zelula, zatitzeko bi partetan, mitosian sartzeko. Bueno, gogoratu mitosiaren funtzioa edo helburua izango dara, sortzea bi alaba zelula berdinak, amaren berdinak izango direnak, informazio genetiko bera eukiko dutenak. Eta fase desberdinak ikusiko ditugu, profase, metafase, anafase eta telofase. Hasiko gara lehenengorekin. Profasearen hasieran gauza batzuk, prozesu batzuk gertatzen dira. Kromosomak agertzen dira, kromatina pilatu egiten dalako, biribilkatu egiten dalako. Beste alde batetik, zentrioloak bikoiztu egiten dira. Eta hirugarrena nukleomintza apurtzen joten da eta nukleoloa desagertu egiten da. Hori da mitosiaren fase luzeena. Luzea denez, bandino prozesu gehiago gertatzen dira bertan. Alde batetik, zentrioloak kokatzen dira zelularen poloetan, bestetik, zentrioloaren artean sortu egiten da ardatza, eta hirugarrena eta bestea izango litzateke, kromosomak hurbiltzen eta hasten dira ardatz horri. Bertan lotziko. Baina hori gertatuko daia metafasean. Metafasean, tipikoa da, kromosomak lerro baten jartzea justu zelularen ekuatore aldean. Lotu egiten dira zentromerotik, ardatz horretan. Eta horrela sortzen da ekuatore plaka. Jarraitzen dugu, hori izango litzateko kodera plaka, anafasea da faserik azkarrena, ikusten duzue zentromero apurtu egin dela, eta beraz, kromosomaren bi kromatidak banandu egiten dira, eta ardatz horrek tiraka kontrako poloetarantz joango direla. Hori da, gertatzen den eteparik azkarrena. Kasu honetan, konturatzen zarete, kromosomak, anafasaren amaieran, egongo dira, bakarrik kromatida batez osatuta. Eta, behin, materia genetikoa, bi tokitan bananduta gero, telofasean sartuko ginen, azken fasean, eta gertatzen dena da profasearen kontrakoa. Hau da,
aurretik kromosomak sortu badira, orain desegingo dira. Kromatina agertzeko berriro. Eta berriro sortuko da nukleo mintza bere inguruan. Eta nukleo mintza agertzen bada, nukleoaren barruan, nukleola agertuko da berriro. Behin, nukleoa, bita banandu eta gero, gertatu behar da, urrengo prozesua izango da zitoplasma banatzea, bizatitan. Hori da zitosinesia. Eta irudi honetan ikusten duguna, animalia zeluretan gertatzen da. Hau da, ez dugune bat sortzen da, ez dugun hori gero eta sakonagoa da, eta azkenean guztiz bereiztuko ditu hasierako zelula bakar horren bi zonaldeak. Eta horrela bi zelula lortuko dira. Bai? Horretarako homogeneoki banandu egiten dira bestelako organuloak, eta kitxo. Zitosinesia desberdina da landare zeluletan. Kasu horretan, bere itxura zurruna denez, pareta duelako, erdikaldean sortu egiten da beste horma moduko bat. Eta hori izango da zitosinesiaren desberdintasuna, konparatuta animaliekin. Bale? Hemen badaude galdera batzuk, errepasatu nahi badituzue, galderak irakurri eta saiatu erantzuten. Horretarako pausatu behar baduzue bideoa, pausatu, lasai. Hemen beste ariketa bat, irudi horiek erlazionatu behar dituzue mitosaren fase desberdinekin. Eta hemen beste antzerako zehozer, erlazionatu egiten dituzuen horiek. Bueno, meiosia. Badakizu hau beste ugalketa mota badala. Bere funtzioa, kaso honetan, bada kromosoma kopuru erdia transmititzea zelula alabei. Kaso honetan ikusten duzue hasierako zelula diploide izan behar dela, eta azkenean, biez, 4 zelula sortzen dira, baina kromosoma kopurua erdia da. Beraz, lortzen diren zelulak haploideak izango dira. Hori beraz, gametoetan sortzen da, espermatozoide eta ovuloetan. Mitosian gertatzen ziren 4 fase horiek meiosian bikoiztuta daude. Bi zatiketa jarraiak gertatzen direlako. Lehenengo zatiketan kromosoma homologoak dira bereiztuko direnak anafasean, eta bigarren zatiketan kromatidak izango dira bereiztuko direnak. Hau da, mitosean gertatzen zen moduan. Bueno, ikusiko dugu banan-banan. Gainera, hemen, meiosiaren lehenengo zatiketan, profasean, gauza bitxi bat eta oso importantea gertatzen da. Gain gurutzaketa izenekoa, edo ingelesez crossing over, eta zer dan hori? Beno. Zelula prestatu egiten denean ugalketarako, mitosian bezala nukleomintza desegiten da, zentrioloak bikoiztu egiten dira, kontrakopulotara joango dira, baina kromosomak elkartu egiten dira, parekatu egiten dira. Kromosoma homologoak, bata amarena eta beste aitarena, baina itxuraz, berdinak direnak, eta antzerako informazioa dutenak, bata besteroan ondoan jarriko dira. Eta zatitxoak trukatu eingo dituzte. Hori da gain gurutzaketa. Hemen jakina nukleola desagertuko da, nukleoa desagertzen da neurrean, eta kromosomak ikusgarri bihurtzen direnean. Metafasean, kromosomak kokatzen dira plaka ekuatorialean, baina banaka lortu beharrean arratzari binaka ikusten duzuez bata besteron ondoan daudela kromosoma homologoak arratz berari lotuta egongo dira. Hori da aldea dagoena lehenengo metafase eta mitosiaren artean. Bai? Zergatik egiten da hori? Urrengo fasean, lehenengo anafasean,
banatzen hasten direnean, ez dira bananduko kromatidak, baizik eta kromosoma homologoak, bakoitza bere bi kromatidekin, eta kontrako poloetarantz joango dira. Telofasean, gertatuko dana izango da, nukleomintza bezalakoa sortzen hasiko da, hasierako zelularen poloetan, eta konturatzen bazarete ja nukleoiek haploideak dira. Hasierako ama zelularen kromosoma kopuru erdia daukate. Eta kromosoma bakoitza bi kromatidaz dago osatuta. Lehenengo zitosinesian, zitoplasma banandu egiten da, eta lortu egiten dira bi zelula haploideak. Eta hori sartuko da ja bigarren meiosian. Bigarren meiosian, interfaserik iaz dago, berriro sortu den nukleo berriro desegiten da, kromosomak ez dira desegin, jarraitzen dute ikusgari izaten, eta oso antzerakoa da hasierako meiosiaren bigarren zatiketa eta mitosiarena. Emaitza zein izango da? Lehenengo profasean, hola nukleoa sortzen ari da, berriro desegiten da, ardaz mitotikoa eratzen da erdian, eta kromosomak horre dekaldean egongo dira. Eta bigarren metafase horretan, ardatzari lotut egongo dira kromosoma horiek, plaka ekuatoriala sortuz, erdikaldean. Anafasean, kasu honetan bai, bigarren anafasean, zentromeroa hemengoa apurtu eta bi kromatidak bakoitza mutur batera joango da. Ardatzak tiraka. Eta llegatuko gara bigarren telofasera. Bigarren telofasean nukleomintza sortuko da, nukleolo agertuko da, eta kromosomak desegiten, sakabanatzen, hasiko dira kromatina eratzeko berriro. Zitosinesian, egingo dana izango da, zitoplasma hau bitan banandu, eta orduan, hasierako ama zelulatik, 4 zelula lortuko duguz, eta bakoitza izango da haploide, hasierako amaren dotazio genetiko erdiarekin. Eskema honetan, badaukazue, gutxi gora bera laburtuta, meiosiaren lehenengo zatiketa eta bigarren zatiketa. Espero lagungarri izatea eskema hau. Galderatxo batzuk tartekatuta daude, errepasatu nahi baduzue, eta hemen laburpen moduan konparatuta mitosia eta meiosia. Bakterioak pizka desberdinak dira, hau bakarrik aipatzen dotzuet, kontutan hartzeko, baina ez da galdetuko. Azterketan. Baina jakin ezazun prokariotetan ugalketa sexuala dagoela, ez dago sexualarik, eta asko zerrazagoa da nukleorik ez daukatenez, DNA hori bikoiztu egiten denean, lotu egiten da mesosoma batzuetan, mesosomak urrundu egiten diraien artean, eta azkenean zitoplasma da zatitu erditik erdi banatu egiten dana, eta azkenean bakterio bat zegoen lekuan bi bakterio okiko ditugula. Espero dut lagungarria izatea, eta suposatzen du primeran ingo duzuela azterketa. Gero arte.